Gabon. Gabon den hori jakanturako ordua iritsi dela. Ta irakurtzen hemen hasi naiz hiri ondore. Gabon den hori jakanturako ordua iritsi dela. Ta irakurtzen hemen hasi naiz azkarateren papela. Ta hor jartzen du kontu zinurrik irabazizun txapela. Baina gaurkoan ikusiko da suertea izan zela. Berso krisi bat latza bizi dut, ta ezin hartu tamaina. Ezin ekarri ibiltzen gera, berso txukunta apaina. Katilu parten afaldu degu, iru lau kilo lasaina. Kostako zaigu neurri berean, bersotan eien azaina. Kaixo Txernobil, hemen txenator, kantura xorro-xorro eta sator. Argi dago ez naizela eneko, guapoegia bera izateko. Ta kantatzera, gogoz nator Legazpi aldera, sator zulo hau konkistatzera.